con de shortez, zuk irakiko bertioso. Nik egin ardiatik herri de sortez. Claro. Iker niri hau ez didatea abizatu, Orduan, badakizu galderak elize girenak direla. Mercedes, nire argazkia ateostean diana baten eta ez jarri. Ia. Orduan, the shortest. Bai, woman bertzo onintza. Ia. Zuk zer nahiago duzu, nik bi aukera emango dizkuz, bat aukera. Egunero bizarra zure aizkoretako batekin mostea, edo azaroko txapelketari plastikozko labana batekin aurre egitea. Ala, erantzun. Bizarra. Bizarra aizkorarekin mostea. Suave, Iker, suave. Bigarrena, bihar bertan buruzoil geratu, bihar, kaput. Edo, urrezko aizkolarien txapela itzuli behar izatea. Bihar buruzoil. Bihar buruzoil, gaur hola, baina bihar zero. Buah, eta iba. Buruzoil gehiore gelituko nahi seguramente dauken genetika egin. Así que... lehen gelituzke hori... Bake bat. Oso no. Bigarrena, apustutako diruakin jarri gero, eta ez da. Baitare. Urrezko katxarru azalduta. Hirugarrena, ojo, Juanito Iarzabal entrenatzaile izatea, edo berarekin astebetez benidorrera oporretara. Osea, Juanito Iarzabalekin benidorrera joatea. Stevenen gana. Oporreta. Moldatuko ginen. Good morning, Juanito. Good morning. Beste bat, Milei badakizu Argentinako presidentea, Milei desafio bat botatzea bere motozerrarekin, edo bere ilea paintzaileari zure ilea mosten. Apostue. Bai, horre. Eta despistatuko bat zinatxak, behatz bat edo, Milei. Ia, beste bat, eskuetako behatzen eta oinen behatzen artean espalak egunero hiltzatzea, egunero, edo hola Sagastiren piano errezitali batekin goizero esnatzea. Txato! Txin. Osea, eskuetako behatzen eta oinetako behatzen hogei dire, artean, osea, atzamarren eta behatzen artean espalak edo. Goizero, Egunero baina, Iker, Goizero. Zakipa, hau zaila da. Imaginau, menorkan zauzela, Iker Vicente oporretan menorkan zauzela, eta hor, pam, hori behaz hori, pam. Nahi baduzu azkena egingo dizut eta gero itzuliko gara pianora. Azkena, sekula musu gehiago eman ahales izatea, ezin izatea gehiago musurik eman, edo Bilboko biztanle bakoitzari asko dira, ojo, musu bana eman behar izatea. Gu Euskaldunan bezala ez dakit asko gano musitakoak eta... Iker! Orduen, atzamarretan eta bietzetan espalak edo pianoman. Zaipa. Ondo pentsa, igual postu da kasu hemen dikorrela. Pianoakin. Venga, va.